Asier Etxeberria, garaiek gaur Elgoibarren astebete, profesionalekin pasata gero, itzuli eta garaipena lortuta, pedalkada oso hartu duzu profesionaletan, ez? Bai, bueno, nabaritzen da azkenean profesionaletako erritmoa pixka eta handiagoa dela, eta gero, ona etorri eta hasieran pixkat kosta indaz, bidaia eta buelta baten ondoren pixkat nekea nabaritzen da, baina gero neke hori pasata gero, momentu txar hori pasata gero, nahiko ondo eta azkenean pedalkada ona izan dut. Lasterketa benetan gogorra. Bai, urte honetan Imanolek uste dut egin duela karrea oso horra, eta, eskertzen da, baita karrearen ibilbidea aldatzea, noizean behin, eta, posik. Zorionak, Asier. Mila esker.